Orduan, egingo dugun lehenengo gauz izango da hartu pertsonai hau eta moztu. Ze ez dut nahi argazki guztia erabili. Orduan. Ba, ni nahiago egitea hemen. Orduan, pegatuko dut. Vale, eta aldatuko dut el canvas size eta ingot karratua, gustatzen zei karratu egiten. Por lo que sea. Orduan, karratu egingo dut. Vale, ordokat. Vale, pues hau horreko dugu sport as PNG me vale. Mai gaina pertsonaia karratu. Venga. Peio ez du egin en tipos. Este Peio segatik ezin dut borratu hau? Vale, orain. Vale, pasatuko dizuet Discordetik. Zuek izateko bai. Vale, eta kargatuko dugu hemen. Orduan egingo dut create reference, non dago reference, image reference, eta hau dau pertsonaia karratu image. Vale, kokatuko dugu ondo, 80 gradutan eta beste angeluak ondo jarrita. Igoko dut pixkat, kokatzeko hor tokian gutxi gora bera, eta erdian alba dugu, a ver, front. Erdian dau, a ver, ikusiko dugu hemen opazidadea, bakizue hemen klikatuta opazidadea jaitzi dezakegula. Kokatuko dugu aldugun erdien, más o menos. Hortxe. Me vale. Orduan egingo dugu ez hautagarria, hortarako hemen fletxita kendu. Eta screencast jarriko dut, patadon palante. Orduan, zeraiz egingo duan lehenengo gauza. Lortu behar dugu blockout orokorra. Burua, gustatzen zait definitzea beti bi zatitan. Badakizue animadore zaharrek, definitzen zutela zati bat dala hard, eta beste gauza parte bat dala soft. Bai? Hau litzateke burezurraren goiko parte, vale? Hemen sudurra badau, eta hau litzateke matrezurra. Orduan, goiko parte hard eta soft. Segatik esaten zuten hori? Ze animazioak egiterakoan, beko parte estiratu litzateke, baina goiko parte ez. Bueno, un poco de puta pena estoy haciendo esto, pero bueno. Vale? Olako mobidak egiteko edo komprimidu. Vale? Beko parte komprimitu dezakegu, eta beko parte komprimitu eta goiko parte mantetzen da beti zera berberean. Orduan, hori hartuta, nik niri gustatzen zait definitzea blokauta buruarena bi elementukin. Transitions fuera. Vale. Orduan, egingo dugu gola bat, mesh sphere. A ber, esfera egiteko hainbat modu dauz. Modu bat erraza eta esfera egiten dauela geometria interesante bategaz, da kubo bat sortu eta kuboari sartu subdivision surface bat eta bian edo hori aplikatu. Vale? Bai, control 2 edo lo que sea. Orduan, hau geometria gustatzen zait gehiago bestea baino, ez dau polo bat. Osa, polo bi, edo liateke, ez? Orduan, kokatuko dugu hau gutxi, gora bera burua dagoen tokian. Buruko, gogoratu goiko parte, hard parte hori. Zentratuta, munduan, kontuz. Kontuz dibujoarekin, porque claro, dibujoa ez dau zentratuta. Vale, orduan, hortxe gutxi gora bera. Hau igual handiago litzateke. Eta orain egingo dugu beste parte bat beko parte egiteko. Orduan, nik egiten duan hemen da, bueno, hau hartuko eta hau, eta botako eta atzera. Eta que no moleste. Vale. Nik gita deituko diot. Hartuko eta hau eta duplikauko dut. Duplikatzerakoan egingo dugu beko parte, hori deitu duguna soft. Orduan honetan egingo dugu lantzea plasta hau pizkatxu bat. Bale, hau pizkatxu bat aurrerago joango zan. Bai, a ber, behiratuko dugu horretikan. Bale? Eta igual egin dezakegu hartzea erdiko puntu hauek bekoak eta aktibatuta zan ditzen dau, proportional editing.
pues hauekin egitea berantza, eta saiatuko gara ematen honi pixkat kokotzan forma. Vale? Hauek albo batera, jarriko dugu simetria X-en, vale? Simetria X-en, eta saiatuko gara honi forma emoten, ez? Hau gorantza pizkatxua, gogoratzen bauzue alde batetik ikusten badugu. Zer arrazu? Que han cambiado los de deporte de kayak. Qué guai, Y cambio, ven el colega. Bai, egin behar duzu berria. Bai. Apa, Ander, oberena zara, venga, animo. Orduan, saiatuko gara hemen, forma hau ematen beko parteri. Betxuz egiten ari nazen nik. Egiten ari naz, como es un poco rollo manga, nik egiten doan hemen da urrengoa. Annotations, egin dezaket hau? Bueno, hau bada goiko parte, eta hau bada beko parte, esan duguna dala soft, mangan oso tipikoa da forma hau egitea, ez? Bai? Saiatzen ari naz forma hau lortzen. Hau, parte hau, hemen puntatxo bat, hau ateratzea gehi hau, gogoratu, eta hau izan buruan, jende asko egiten dau txarto. Hortzek, botatzen dabez Espainia kanpora. Hemen daukagu erradura bi, ez? Hortzekin. Hauek botatzen dabe Espainia kanporantza. Eta daukagu parte hau, depende pertsona, hau begiak baino ateragoa. Gero dago sudurra, bale? Baina hau ateratzen da begiak baino gehiago, bale? Orduan hau atera pizkatxo bat da begiak barrura gogongo dira hemen, gutxi gora bera, bale? Hemen belarria. Bale, orduan, saiatuko gara forma hori egiten gure bolatxoarekin, bale? Orduan, egin duana izan da, hau atera gehiago, hemen hau igo pizkatxo bat, atera aurrenatza, kokatzen bada hemen belarriak gutxi gora bera, belarria ez dago buruaren atzean, ez daukagu hemen, kopetan. Dago como altuera honetan, pues matrai ezurra amaitzen da belarria daukagun tokian, vale? Más o menos, izango litzateke buruaren forma. Más o menos, vale? Más menos que más, pero bueno. Hortxe. Vale, orduan, hor daukagu burua. Orain, zer egingo dugu egiteko gure lepoa? Zilindro bat, zenbat aldekoa? 6. Shifta, zilindro bat sortu, eta zenbat alde? 6 alde. 6 aldekin nik uste dut nahiko eta sobera. Hau gorantza, aurretikan begiatu ondo, gutxi gora bera X-rairekin, a ber, non joan borko litzateken. Hortxe gutxi gora bera, ez? Bai? Más o menos. Bale, orduan, begiratzen badugu hemendik, horrela ondo dau, zelan egingo dugu lepoa beti? Pizkat atzera hau, eta okertuta, bale? Horrela okertuta pizkatxu bat. Okertuta aurrerantza pizkatxu bat, a ber? Olantxe, gutxi gora bera. Gero daukagunean bestea, bustoa, gorputzan goiko parte, kutsa torazikoa, ja kokatuko dugu ondo, bale? Venga, belarriak kokatuko dugu. Zeran kokatuko ditugu belarriak? Beitxu, hartuta, zilindro hau, duplikatzen dozue, bai? Eta ekartzen duzu alde batera, zapalduko dugu, eta zapaltzeko eskatzen dit, honek, lokalean lan egitea, goratzen baduzue hemen, orain okertuta agertzen da gure ardatza, orduan, lokalen, egongo da ondo kokatuta, eta aplastatuko dut, eta giratuko dugu, kokatzeko, gutxi gora bera, hemendik. Kokatuko dugu hemendik, gutxi gora bera, belarria joan behar dan tokian. Fijatzen basarete albos jartzen badot, albos, atzerago. Hemen matrai ezurra maitzen da, betxu, lepoaren kokapena, belarriaren kokapena eta matrai ezurraren kokapena. Kokatzeko ondo, ideiona da egite aurrengoa, betxu. Hemen begia badoa, aldatu ezaket kolorea, ezta? Bai. Hemen begia badoa, eta hemen glabela da hau. Glabela da, sudurra maitzen danean, eta kalte topatzen danean zerakin, buruarekin, hor daukaguna da glabela, hau da. Begiak hauek badira, hau da
sudurran zubia, honi deituko diogu glabela, bale? Oso importantea glabela kokatzea ondo, bale? Hemen elementurik importantenak, bai, glabela gero laguntzen dau ere markatzen sabai hau, bai? Sabaitxu hau, ez dakizan ditu sabaia edo aldapatxu hori, dagoela bekainen arkuan, hori bekain arkua ditzen zaio. Osa, hemen gauzarik importantenak eta teknikoak, vale, para que nos quedemos, da glabela, bekain arkua eta esur zigomatikoa. Esur zigomatikoa hemen dau, esur zigomatikoa hemen dau, eta da, hau, vale? Hau, pómulo, vale? Hori da esur zigomatikoa. Askotan esango dut, ze oso importantea da volumena ondo kokatzeko. Orduan, hori jakinda, zer egingo dugu? Behitxu, alboz, jarrita. Vale, esur zigomatikoa non dago? Ze protegitzen dago honek? Begia, vale? Entre otras cosas, vale? Jotzen bagaituzte, daukagu bekain arkua eta daukagu esur zigomatikoa eta begia barruan. Vale? En el socket, ez dakizan esaten euskara erderaz. En el hueco del ojo. Vale, orduan, horrek lagunduko digu pilo bat kokatzeko gauza. Orduan, esur zigomatikoa hemen badago, hemendik kokatzen badot, sortuko da, olako marra bat, esurduran, vale? Marra bat doana timpanora edo belarria dagoen zuloan, vale? Beti itxeiten ez de burezurra, Orduan, esur zigomatikoa egiten dagoena atzeraka, eta hemen dago belarriare edo timpanoa kokatzeko zuloa. Hemen daukagu glabela, vale? Eta bekain arkua protegitzeko begia. Hemen ateatzen da pixkatxu bat sudurraren ezurra. Hau ezurra da eta bestea kartilagoa, ez? Eta hemen ateratzen dira hortzak. Eta hemen litzateke matrai ezurra, vale? Vale, pues kokatzeko belarria behitxu, da matrai ezurra maitzen dan tokian, hau lepoarekin batzen dala, pentsatu behar duzu eurrengoan, vale, behar dut tokia matrai ezurra jartzeko. Etorriko zait, esur zigomatikoaren kanale hau auditibora. Eta begiarekin kokatuta gutxi gora bera dago horrela, behitxu. Begia mantxe bada hemen, eta sudurra maitzen bada hemen, belarria hor dago kokatuta gutxi gora bera. Sudurraren amaiera, depende pertsona, pero más o menos, o lo que sería bonito. Sudurraren beko partearekin eta begiaren goiko partearekin, gutxi gora bera. Yo soy orejón y yo seguramente me salga más. Vale, orduan, hartu landmark hoiek edo egitura hoiek eta kokatu gauzak horrela. Eta lepoa, pentsatu behar dozuela dala, tubo bat, jateko, eta sostengatzen dala trapezioarekin, trapezioa insertatzen da hemen atzean, vale, a ver, trapezioa insertatzen da hemen atzean, beste gunean erakutsi nizuen trapezioa zelan doan, ez? Aquí está el trapecio, vale? O sea, que tengo que tener el trapecio más o menos detrás de la oreja, kutxi gora bera, eta behar dut, ¿cómo se llama este? El esternocleidomastoideo, dala, hemen klavíkula dau, ez? Klavíkula azten da hemen, eta doa klavíkula onaino, bai? Ona, eta hemen dikan klavíkulatik eskegitzen dira giarrak, vamos a decir así, ¿vale? Pensar que esto es una percha, ¿vale? Orduan, pertsaren atxekaldean dago, esan dugun moduan, trapezioa, eta hemen dago esternocleidomastoidea, eta esternocleidomastoidea sartzen da justo belarriaren atzean, pues justo, donde pilla, matrai ezurra, donde pilla el esternocleidomastoideo y el trapecio, y tal, hor kokatzen da belarria, eta altuera zein? Sudurraren altuera eta begiaren altuera, ¿vale? Hori da gutxi gora bera. Orduan, toda esta chapa nos lleva a que esta puta movida hor ondo dago. Vale, bota pizkat atxera, ez jarri erabat horrela, pizkat atxera, vale? Un poco aerodinámico, vale? Eta behin daukagula gutxi gara bera hor, egingo dugu honi, apply all trans. ¿Dónde está el apply all trans? No, es que aquí no es. Apply all trans eta mirror. Hortxe. Vale, ez diogu eman formarik, igual forma pizkat emango diot, hau berantza eta hau kanporantza.
Sí, bueno, esto le va a salir más, O sea, hau hartu harko dugu eta bota kanporantza gehiago. Holantz, holako zeo zer, bale? Bai? Heldu zarete horra? Salbatuko dut eta emango dizuet 5 minuto, bale? Zeran deitzen diot honi? Zeran deitzen da bitxoa? Ez dakigu, ez? Deko, izena deko? Orduan, jokatuko dugu orain kutsa torazikoa. Hortarako, hartu dezaku goiko esfera, dagoela perfect, ez dugula deformatu, eta duplikatuko dugu. Beherantza, eta hemen ez dugu gorputz guztia egingo bakarrik kutsa torazikoa. Front, hola, zeratik ez egiten front? Vale, teklatu ingelesa, teklatu ez euskara, vale. Front, eta gutxi gora bera kokatuko dugu hemen, zaiatuko naz, bera daukan zabalera hau errespetatzen, oza, lortu behar dugun orain da urrengoa behitxu, Non dago marrastekoa? Hemen. Vale, lortu behar dugu, hau. Gutxi gora bera olako zeo zer. Vale, pasatuko dut horira, ikuste dago beto. Vale, olako zeo zer. Borratu ezaketze? Hau? Bai. Hau da lortu behar duguna, bai? Mosketa hau, plano hau, da besoa sartzeko, ez? Plano hau da lepoa sartzeko, eta plano hau da, porque saietze zurrak doaz hemendik horrela, eta hemendik pizkat altuago. Más o menos. Vale? Orduan, eta hemen importante izango da, aurretik egitea olako zozer, vale? Aurretik olako zozer, baino albotik egitea olako zozer inklinatuta aurrerantza, moztuta hemendik, bai? Eta horrela. Gero horrela aldaka jarriko dugu hemen, eta saiatuko gara forma hau egiten, bale? Oso esageratuta egin dut, bale? Da alubia forma, baina oso esageratuta. Bai? Orduan. Nada, hau gorantza. Front. Txikiago ingo dut. Hemen goian gutxi gora bera. Eta behar dut hau aplanatzea alboetatik. Orduan, ze modutan egin dezaket nik hau erraz? Neretzako errazena da eskulpitzea, neretzako, Orduan, egingo dugu rengoa. Etorriko naz eskulpitzera. Bueno, kokatuko dut albotik, por cierto. Kokatuko dut albotik. A ver, albotik, hau okertuta pizkatxu bat. Aurretik. Front. Luzatuta. Osa, zabalduta. Hori da. Hemen zabaldu pizkatxu bat, eta luzatu pizkatxu bat. Olako zeo zer. Olako zeo zer. Txikia da, ez? Parte hau zaila da. Bueno, gero eskulpiduko dugu ondo. Jarriko dugu aldaka orain. Kokatuko dugu gutxi gora bera, Gero aldakarekin hobetu ikusiko dugu. Bale, orain, duplikatuko dugu hau, aldaka egiteko, eta aldaka egingo duguna izango da, fronten, kokatu ondo, aldaka gutxi gora bera dago, más menos, hemen, bai? Más menos hemen dago, bale? Ba, kokatuko dugu hortxe, bale? Eta neri bai gustatuko litzaidake goiko parte izatea aldaka baino zabalagoa, orduan hemen irekiko dut pizkat. Eskalatuko dut pizkat hortxe. Bai, aber kokatuko dugu alboz, aldaka ezin da horrela egon, konpentsatu behar du goiko okerdura, orduan kontrako okerduran, bale? Zenbat? Bueno, kokatzea ez da erraza.
Nik kokatuko nuke horrelako zer. Bale, saiatuko gara, honek dibujatzea olako indaba bat. Bai? Zeran zoazte, ondo? Orain ze kokatuko dugu, hankak. Zeran egingo dugu hankak? Ez. Erabiliko dugu esfera hau. Front. Vale? Hartuko dugu esfera bat, goikoa. Ekarri berantza. Albo batera eraman, eta ikusten dugunez, belaunak hemendik dauz guzti gora bera. Egingo dugu izterra izatea volumentsu bat goitik, pizkatxu bat, eta estuago belaunera heltzen danean, bale? Orduan, egingo duguna izango da, hau luzatu, eta eskalatu, eta kokatuko dugu albo baten. Irekiko dut pizkatxu bat kanporantza, inklinatuko dut pizkatxu bat horrela, eta albo baten. Hartuko dugu hemendik, eta berantza, tonel, izan ditzea, proportional editing, bastante luze, bale? Belauna dagoen tokira. Olako inklinazio bategaz. Justo tipo honek ez dauka aldaka oso markatuta, ez dauka izterra, oso argala da izterra, orduan ez da izango oso anatomikoa. Orduan hemen pizkat estuago, esan dugun moduan, eskalatuko dut pizkatxu bat, eta G gorantza, hortxe. Bale, egingo diogu apply all trans, eta mirror bat jarriko dugu ikusteko beste aldea. Vale, kontuz, batzutan liatzen da batzeko marrazkia, Vale. Vale. Alboz ikusita. Bueno, egingo dugu beko parte eta gero alboz ikusiko dugu. Zer duzu? Bai. Albotik, belaunaren partea pizkatu horrerantza botako dut horrela, pizkatxu bat, Hola, pizkatxu bat. Bakarrik pizkatxu bat. Konturatu, non dago oreka? Markel, non dago oreka? Pertsonaren oreka non dago? Non neurtzen da oreka? Lepoan, bale? Lepo hartzen badu horrela. Eta egiten bot karratu bat, justo karratua jartzot hemen lepoa amaitzen dan tokian, oza, trapezioa dagoen tokian. Bale, pues lepoa jausten bada berantza, hor behan, lurrean dagoenean, egon behar da orkatila. Orkatila eta lepoa egon behar dira lerrokatuta. Erdiko beste guztia, me da igual. Puede tener aldaka aurrerantza, aldaka atzerantza, bi horiek orekatuta duden bitartean. Bale? Venga, hartuko dugu hau, duplikauko dugu, eta berantza. Eta, hemen importantea, izterra, zelan ditzen zaio hankaren beko partari? Hankare, oza, hau izterra bada, hau zer da? Patapollo, Gemelo, vale. Zer? Vale, kontuz honekin, ez utzi atiatuta, igual mugitzen zaizkizue objektu danak. Vale, hemen importantea da, objektu honek, oza, objektu hau izatea, egotea, bestea, baino atzerago. Hau gemeloa badago hemen, egingo dugu okertu, ekarri, ona atzera, eta nire intentzioa da, kurbatura izatea. Horrela, betxu, kurbatura gure dut izatea. Atzerantza, olako kurbatura bat, bai? Betxu, marraztuko dut hemen, Nire intentzioa da hemen kurbatura hau izatea, bai? Eta hemen atzerako kurbatura izatea, bai? Eta hemen gemeloan hau kurbatura hau, bale? Hori da intentzio bat. Beste gauza bat oso importantea gauzak kokatzerakoan. Jarri kontraste hau. Hau kutsa bat da, eta hau da beste kutsa bat. Eta fijatzen bazarete, beko kutsa atzerago dago, bai? Vale, orduan, begiratuko dugu aurrez. Vale, aurrez, emango dugu forma ere. Front. Eta egingo duguna da, hau atera. Por cierto, apply all trans, porque hau, Vale. Hau,
estua ingo vertikan, estuago. Vale? Hau, aterako dut albo atera. Hortxe. Vale? Eta ze bilatzen dut hemen? Beitxu, hemen adibidez, niri batzutan laguntzen dit jartzea bola bat erdian. Pues por ejemplo esta misma. Vale, ¿dónde va la huevada? La huevada va a 15. Orduan, kokatzen badot hau, niretzako errazago dira gauzak ikustea. Batzutan ikusten badot, que utxune hau da horrela, melio. Osea, utxune hau ikusten badot horrela, txak, melio, vale? Porque azkenean hemen daukagu, ipurdia ikusten da hemendik, ipurdia, izterra egiten da horrela, osea, sartzen da hemen, eta hemen dago da huevada. Orduan ikusten, hain ohituta gaude, ikustera horrela, que ikusten dugunean, kubo bat, vale, hori barik, pues se hace raro. Orduan ni jartze dut, olako bola bat, y a correr. Más o menos, hortxe. Vale, orduan, zer egin dezakete hemen? A ver, tipo hau, gimnasiora badoa asko, front, ¿dónde está el front? Hemen. Ba, atera dezakete izterra, pizkat, o neska bada, pizkat kanporantza o lo que sea, pero bueno, kasu honetan bastante kainapalu da. Aterako gemeloa pizkatxu bat, hemendik eta hemendik. Gemeloa inklinazio bat deko, eta inklinazioa hurrengoa da, hartzen badugu hau da gemeloaren inklinazioa. Hau, bale? Osa, parte hau ateratzen da gehiago. Barruko partea berago dago, ateratzen dana gehiago gemeloan, eta kanpoko partea gorago. Bai? Ulertzen da? Gemeloak dira bi buru, ez? Pues parte bat ateratzen da hemendik gehiago, eta beste partea alde honetatik gehiago. Itzateke olantxe. Olako inklinazio baten. Vale? Eta goian kontrakoa. Justo kontrakoa zara, no estoy muy seguro, ahora estoy un poco liado. No, creo que también olantxe. Vale. Igual, atera behar dugu pizkatxoa gehiago. Vamos a ver. Olantxe. Kontuz ibili behar naz, ez dut anatomiko egia egin nahi, Olako zeo zer. Vale, alboz ikusita, ze faltatzen da hemen? Faltatzen da hemen masa pizkatxo bat atzeratza, bale? A ber, lepoa eta orkatiak lerrokatuta daude? Bai. Check. Hemen bilatzen dugu hori gorputza flow polita izatea, bale? Osa, ez izatea kainapalu bat, que es un poco kainapalu, Vale. Igual eperdia irekiko diot, olantxe pizkatxu bat. Vale, hemen gluteoa markatzeko pizkatxu bat. Pizkat neska forma hartzen ari da, Kontuz. Igual hau beteko dugu erdikoa, beste bola bat eginda, oza, bola duplikatu. Eta beteko dugu erdikoa, aber horrek emoten dion beste rollo bat. Eta alboz ikusita, kokatuko dugu hau,
Ondo. Holako zeo zer. Ba, holako zeo zer. Bai? Geratzen zait arraro kutsa torazikoa. Orduan hau ikutuko dut pizkatxo bat. Simetrian. Mongo diot kutsa toraziko forma pizkat. Bai, bilatze dut okerdura hori lehenago erakutsi dizuedana. Hau, bai? Eta sorbaldak aterako ditut pizkat, bale? Orain ja daukadala tipoa, ja sorbaldak aterako dizkiot, eta ja izango da pizkat maskulinoagoa edo. Bale? Holantxe. Zara ja modelo horrekin? Ari gara egiten, bueno, orduan, orain arte daukadana hau da, bale? Pizkat kainapalu eta pizkat flow gitzi deko. Osa, fijatzen bazarete, oso luze da eta oso tente dau. A ber, fortzatu dezakegu hau. Egin dezaket hau atera gehiago, hau atera gehiago. Atera aruntza. Bai, eukitzeko S gehiago. Baina, bueno, utziko dagoen moduan, porque el tío es bastante así. Venga. Orduan, Discorre. Discorren daukat, vale. Alerta.